Monarkiaren, injustiziaren eta ustelkeriaren kontra bihar manifestazioa egingo dute Donostian Errepublikaren aldeko taldeek. Arratsaldeko 6etan abiatuko da Alde Zaharretik. Krisi ekonomiko eta sozialaren aurrean, inoiz ez bezala, aldaketa beharrezkoa dela aldarrikatu dute deitzaileek. Errepublika ezinbestekotzat jotzen dute herrien, herritarren eta langileen eskubideak bermatzeko. Baina hori ez da nahikoa. Baita ere kalean azaldu behar dugu, bisibilizatu behar dugu Errepublikaren beharra. Eta horregatiken egiten da gaur deia, eta hemen egiten ari gera, bihar manifestapen hori egiteko eta kalean azaltzeko Errepublikaren behar hori eta gaurko egunean gertatzen ari diran gauzak eta ekonomia nola dagoen, baina baita ere batez ere politikak zer egiten ari dan ekonomia honela egoteko, nahi eta nahiezkoa da instituzio politikoa aldatzea eta monarkia kendu eta errepublika jartzea. Eta horretarako gizarteak egin behar du kalean, burruka egin behar du, eskatu behar du eta lortu behar du. Biharko manifestazioarekin batera, beste hainbat ekimen egingo dituzte Euskal Herriko hainbat txokotan, eta igandean, Errepublikaren eguna ospatuko dute.